Eta gaurko errezeta, bueno, beste Garmixen prestatu ziguten, eta txuleta ekarri dut, ze bestela ez dut asmatuko esatea nola dan dena. Prestatu behar duguna, hau Garmixel Hof hotelean prestatu ziguten, gaina da hoteleak baduka bere berezitasuna, zera hotel ekologiko bat, dena jaten prestatzen duten guztia ekologikoa, bioarekin lan iten dute asko, gelak ere orain jartzen nahi dira, bertako egurrarekin eta energia berriztagarriak eta erabiliz da, oso interesgarria. Eta menua da, menua ez, plater bakarra da, baina, beira, hiru esalditan sartuta hemen, hasiko naiz. Risotto Bombrachminsen urkon mit roter bet infritzen Krausten, kurbisen, ankenol, gebrautze bio baldezelje. Bueno, hau da, gari eta erremolatxa risotoa amu arraiarekin. Garbi esateko zuentzako. Eta, berezitasuna da, arroz erabili beharrean, gari erabiltzen dutela. Han, asko erabiltzen dute garialeak, hauek garialea dauzkazu, Eta nik hauek etxean beratzen izan ditut gau guztian. Nik ez da ze gari mota erabiltzen duten beraiek. Beraiek, berak boltzatik atara, errego zin zuen pixkat, eta 20 minutuan, 25 minutuan, eina zegoen. Nik hemen aurkitu dituan gari guztiak, eta errezeta guztietan, naiz da beratzen jarri, lapiko azkarrean egiten baduzu, lortzen duzu 20 minutuan egitea. Bestela nik, hau proba egin dut, zetxean badezpada egin nuen, eta berrogei bat minutu ero behar ditu. Eta sukaldarian izena, Fabian, abizen ez dut esango, Fabian. Gure Fabian, mutil jatorra, urduri gaixua, jarri ura ere txoriene askotan jende etortzen danean moduan, zegoen dardarka baten, baina, juntzan soltatzen, eta gainean esan nion, zuk, itzein, asaldu jazu, zure laguna izango nintzen, alemanez, eta tipoa, itzein jen da, eta egia esan, ikusten nuen ez pausua nola ziren da hori, gutxi gara era ulertzen nion, nundizi joan da hori, eta nire mendik aurrera, Grosen basken, grosen ni petiten naz, baina ikasiko dut hitz egiten alemanez. Aurrena, hemen, amurrai bat dagoeneko, atala diot hemen xolomoak amurrai bati, eta hemen daukat ezurrekin da induana da, salda bat. Nik ez da ze saldakin bustizuen, bera salda batekin bustizuela ikusi nuen, baina nik uste dut honi, gero amurraia eramango duenez, nik uste dut amurraian salda bat ondo etorriko zaiola. Orduan, aurrena, gurin pixka jarriko dugu hemen, lapiko baten, eta esate dizuet oso goxua ondala, guk jan genuen eta errezeta hau. Beraiek urtuta zeukaten gurina, zetan gurina asko erabiltzen dutela esan zian, sukaldean kozinatzeko eta oliba erabili zuen, da esan nuen, hori gure txian baukau. Baina garestia, han esan zian oliba nahiko garestia dela. Hori da, azkenean gu daukagun altxor txiki bat hemen, eta erabili behar duguna. Kipureta erdia, beste erdia ero pixka gutxixo gero erabiliko dut, gainean botazion gero bukaeran gordinik, eta hori, kurioso inzitzaian, eta baratxuria talpare bat, horrek hasieran jarriko izkiot, eta hauekin goituguna, errego zingoitu aurrena pixkat, eta gero, bertan ardua, bertakoa, ez daiz, bertako bat txuria zan, nik gure ardotxuriakin, erreixako ardotxuri, arabako ardotxuri batekin ningo dut, baina ardotxuriakin pixkat erregoz dizuen, eta ero gutxi gora era, arroza baino, arroza normalean botatzen diogu, neurri bat erabiltzen badu arrozana, 2 urana botatzen izkio. Bakasu hontan 3 bota beharko dizkio uranak. Neurri bat gariana, 3 uranak. Eta estalita, gutxi gora era, nik etxean froga indut, eta esate izuet, 40 bat minutu ero holan. Eta ez da holan biguna geratzen, pixkat holan, badoka bere testura, eta gustatzen zait, egia zanen, oso errezeta gustatu zitzaidan, polita. Osua, eta interesgarria esan dizuetan moduan, dena lan iten dute, dena ekologikoa, sukuak eta gozarian da, atatze zizkiuten suku guztiak, ogia, eta dana bertakoa, ekologikoa. Eta, nik uste dut hori gaur egon badala, zerbait, bada hotel bat, berezia ezberdina, herri hortan. Eta garmitza ipatuta, aurrena besteak jarri jo, baina garmitza ipatuta, garmitz zerri da, zerri da, zuei jarri, burua, nun dago garmitz?
nik pista bat emango izue. Urte berri eguna, kriston agia, telebista aurrean jarri, telebista piztu, eta batzuk eskitan saltoak egiten. Garmitz paterkintzen, hortxe. Horre egon gara, ikusi gendun gainera nun egiten dituzten saltuak, eta horrek erotuta dago. Laite dute, kriston malda, han ikusten da, eta 100 piku metro berantza salto dituzte, eta ikusgarria, gaina badaukate salto egiten duten malda hori, gero daukate gauian argiztatuta, eta oso polita geratzen da, egia esan ikusgarria. Gehiemadan bertako turismoa negukoa da, udaran ere pila bat, guk ikusi dugu jendia, hori nik uste dut jakin izan dutela, egiten olako neguan estazioa diena lehen udaran pixate utzita goten ziren, baina gaur egun jakin izan dute horri ere probetxu ateatzen, da jendiari irterak eta antolatu, eta olakoak eta egiten, eta girua bat zegoen, jende pila bat, turista asko, gainean bereiek ja gu oin egon garenean, oine ekainean ja umeak oporrak hartzen dituzte, eta omen pila gu ginen da, aurreneko egunan da jendia. Zenbat jende eta gara, ja oporretan zeudela aurrak eta hori, eta horrekin gatu ginen harrituta aurreneko egunean bizikleta hartu, hor ginen grabatzen, eta oso buelta polita, gero eraman gintuzten toki holan politenak erakutsi zizkiuten gutxi gora bera, eta itxasontzi hartzea ginen, eta horrena holako irla txiki batea eman gintuzten, bertan zegoen nola da? Gero, garagardoa erakutziko izuet, Irlan, oparitxu ziguten garagardoa, ostutzen daukadala, ze hori bada beste berezitasun bat bertakoa, garagardoa bertan, Euskal Herriakin alderatuta, neiko epelago eraten da. Hotza, fresko, baina hemen baino neiko beroago. Eta bertan Irlan erosi genituen, gaieta o bizkotxo antzeko hauek, bertako tipikoa direla, eta ero, hau da, bertako likore bat, hau probatu genuen, holan goxo antzekoa, eta mazapanakin batera jaten da. Mazapana ekartzen zuten, ja, pak kompleto. Eta, ez da izan zen, holako, begiak eta euskalan, ez da, xomorro antzeko batero da. Baina, polito, oso polito. Elizako oso polita bertakoak, ezberdinak, erabaten niko ezberdinak, kondutan izan behar da neguan, niko negu horra euskatela, eta izaten dira, pixkat hemen Pirineotan aurkitu alditun antzekoak erolan puntan gehiago, eta, baukate olako itxura bat. Kipula pixkat erregozi, asko ez zuen erregozi, segero kontutan izan, honek 40 minutu egon behar digola hemen irakiten, suabe, orduan egingo da, lasai, kipula. Eta garia, nik gutxi gora gariarekin kalkulatzen da 50 bat gramo pertsonako gutxi gora bera. Nik hemen 200 bat dauzkat, indana da pustu urarekin, baina hemen 200 bat gramo ero daude gutxi gora bera. Garia, pixkat erregoziko du bertan, eta ero ardo txuria botako dio. Ondo naztu. Saporian ez dauka holan sapore gehiegi, nahiko neutrua dela esango denuke garia. Eta interesgarria, Nik uste du pixkat holan aldatzeko eta holan kirolari garen antzako eta beti ibili beharrean betiko arroza, pasta eta holakoak beste aukera bat, guk hemen aukera ezberdin pila bat erakutsi dizkizugu. Arto beltza, gero zeekin indugu baita, espeltarekin indugu, zereal pila bat daude, gaur egun gure eskura, eta nik uste dut oso interesgarria direla, eta probatu beharrekoak, eta gaina kozinatzen, gehienak dira oso arrozan antzekuak, arroza erabiltzen dugu moduan, ardo pixkat, utziko dugu ardoa hemen lurruntzen, hau dena azaltzen zian duzentrofenen, oso berean, politia alemana, ematen du oso jatorrak, alemanak oso jatorra dena. Gaizki hitz egiten dute, oso euskara itxia hitz egiten dute, baina jente oso jatorra ezautu du Txiloeko bidai hauetan, orokorrean nik uste hori izan dela denetan aurkitu duguna, jende oso jatorra, eta gogoratu, pasan astean hasi ginen, Belgikarekin, eta aste honetan, gaur gainean, 10:00, daukagu Hego Afrika,
Ego Afrikako bidaia 10etan ez aztu, dana telebista horrean, gaur, atzaldian egin zuen nahin. Atzaldian libre emate izu, txorien ikusita ero. Aprotxatu, lagunekin egoteko, familiekin, umekin jolastu, nahi duzuen egiteko. Ondartzara joan, nahi duzuena. Baina hori bai, 10etan, afalduta ero, dana pintxopotea ondoren, pintxopotea 9 territan bukatzen da, orduan aitzakirik ez daukazu, denbora daukazu etxera joan eta gero txiloe guzteko, eta ze egia esan, Ego Afrikakoa oso politxare. Eta gaina kontraste askokin, merezi duen herri bat joatea eta gaurko programa ikustera bainoski. Bale, hemen gutxi gora era, botako jo beste 2, eta horrekin ja izango zan doblia, ero ez 3 aldiz. Eta hone beharko ditu gutxi gora era, esan dakoa, 41 minutu ero holan. Salda hemen utziko dut, baina geroko, eta jungo naizena da, amurraia irekitzen, remolatxa txikitzen, eta beste osaia prestatzen. Aurrena, eta astu baino lehen, txerri tomateak labean sartuko ditut. Olio pixkatekin, hau lagungarri moduan doa. Hemen daude horratzean, erle batekin burrukan, horrek uste ditut, ia eman diote Monikari. Ez diote eman Monikari, pizarrakin. Bale, olio txorrota da bat, gatz pixkat, labia 200 gradutan, eta guarnizio moduan honek gaina holan, adar da guzti oso goxuak eta politia dira. Eta honek 10-15 minutuan indagoen goitu, izango ditu. Bale, beste bat gutxio, gauza, bueno, hauek, etzera. Eta amurraia, bueno, hau bagizue, zuen arrandegian eskatu, irekitzeko, eta astu itzen zaete. Bestela bagizue, norbaite animatzen bada, poliki, labana zorrotza, oso zorrotza, mesedez, ze tutoriala garantzitsuena. Eta amuarraia pila bat jaten dute. Egon garen jatetxe guztietan da, aurkitu du, errezeta bakarrenetakoa denetan zegoena, arrai moduan, beti amuarraia. Bertakoa, hori be azpimarratu zegoen tipuak, bertako amuarraia erabiltzen dutela, ekologikoa, bertako, bueno, pentsuak eta ematen dizkiotenak ekologikoa ziela, eta pixkat tamainan hau baino handixo bazan. Hau baino pixkat handixo bazan. Bat ingo izuet, eta gero honi, ondo nahi baduen, beria izango zen, pintzak hartu, balio dute, iak eta kentzeko erabiltzeitu zuenak, nik etxian honek olakoak ez dauzkat, eta trukoa, ondo goten dana, da, katilua jarri urakin, gero askatzeko, eta orduan, ekutu inbarrat, hemen, bueno, horre, pelotariak eta esatenak eta olakoak eta baserritarrak eta kaioik ez duzu izango, oza, kaioa izango zu eta nabaritu ez duzu ingo agian, horre, eskun fina berdi, nik garai batian eskalatzen nuenean da, hola, pasa gainetik eta enuen ezer nabaritzen. Eta banan, poliki, jungo da, denak ezurtxo guztiak entzen, eta azkenean, bueno, hau, amuarraiak hori baduzka, txikila dira eta niko finak, bueno, baina horrela jartzen badigute, beti da errexagoa eta atseginagoa jateko. Eta hau, da, errezeta hau, beste aukera eta amuarraia jateko, ze hemen egia esan, amuarraiak hori beti nola jaten dugu. Urdai azpikoa barruan sartu, frigitu eta kanpoa. Bueno, guk hemen izan ditugu amuarraiakin, brikean bebaita eta inditu errezeta batzuk. Eta amuarraia arrai merkia, ni gustatzen zait. Baina oso goxua, errekakua. Eta gari batzean ibiltzen ginen gu amuarraietan. Eskuekin harrapatzen ginen da gero enteatu nintzen hori debekauta zegoela. Gure etxian beti eskuekin harrapatu dira amuarraiak. Harrian azpin sartzen dienean, eskua sartu, tripa nolan pixka kilikili egin, da geldi goten da, eta ero juten zen hemen da, goitik harrapatu eta kanpoa. Eta ez dela, kainaberakin. Gu kainaberak guk iten genitun. Horako kainabera pusketa hartu,
pita pusketa jarri, gero amua, kortxoa guk egiten genuen, kortxo pusketa batekin, eta listo. Bueno. Eta hau geratzen da garbi. Hone jaztauko ez ezurrik, ez ezer. Hau erabiliko dugu gero. Vale, atzera. Eta jungoana hau garbitu pixkat, eta erremolatxakin jungola. Vale. Maia pixkat txukundu. Eta erremolatxak egia esan ematen zion puntua, Zer risotto honek gehiema saporea erremolatxana zeukan. Kolore oso politia geratzen zaio. Badakizu oso koloratzaile ona dela erremolatxa. Eta egozia erabiliko dugu, Badakizue saltzen dutela erremolatxa aukera daukazuela gordinik erostea, ero egozita. Guk kasu hontan, egozita ze gero gingo duna da bakarrik ben garia inda dagoenean, risotto batean normalean dena egiten da hasieratik, ez? Berakin zuen aparte, garia ja behin egozita zeukala, eta hori izan zigun, Berak izate zuela egozita, eta behin egozita zeukala, egiten zuela gero eskatzen ziotenean, bukatu platera. Hori izango zen, nik hemen azaldu izuet, risotto bat egiten duzuenean, baita arroza erdi egozita euki, eta ero bukatu platera. Ingenuena pasan astean, Tailandiako menuan, arroza geneukan horra abakantoarekin, ingenuena aurrena 10 minutu egozi, eta ero momentuan bukatu. Dena ingo dut, baina ez dut, azkenean erabiliten ez dut erabiliko. Hau laukitxotan. Eta ero utziko gana da beste kipulin erdia eta kipuleta moztuta baita. Eta izango da ja aurreatzea pausuak, segero momentu batean iten da dana, Kusiko zue, ez daukala inungo misterioik. Garbitu. Eta hori berezia iruditu zitzaidan, gero kipuleta hemen badauka kipuleta erdia, erregoste, egiten bertan, eta ero gordini botatzen ziren, eta esan zuen freskura puntu bat ematen ziola. Beti ikasten da, zerbait. Beti. Eta hori lehen esan dizuana, garagardoa, zenbat erate dute horiek egunean. Ibili ginenean laku hortatik pasioan, bizikletan bueltaka, zeuden jatetxe eta taberna pila bat, ezberdinak inguruan. Gu goizean goizibili ginenan, goizeko 10etan, jendia 10etako eiteko, ja kriston kankarbo, ze gainean edalontziak ez diemengua bezalakoak. Txikina normalean litro erdia tatzizue. 500 olakuak, eta ero urrengo tamainoa ja da litro bateko pitxarrak, baina mundu guztia, Gukane jende heldu bata, ekusian ituen, zenbatu izango izan, 80 urteko aitona monak, litroko pitxarrakin goizean ja, garagardua eraten. 10etakoa, hogi pusketa batzuk, eta garagardua. Eta oso berezia eta juten bazaete, inoiz, eta ura eskatzen baduzue, mesedez beti esan behar zaie ura gazgabe nahi duzula. Zean, ura beti hartzen dute gazakin. Zuk ez baduzu ezer esaten, eta jatetxe batera, o taberna batera joan, eta ura eskatzen baduzu, ura beti gazakin atatzen dizute. Hane, esate dute besteak, ur naturalak ez daukala fundamentu gero. Gelan hotelean askotan ohikoa da baita, ez? Ur botegin bat ustea. Ura uste dizutena, gazakin. Nik ez da hit. Kulturala, baina egia da, hemendik kanpora hori nahiko ikusi dula, Holan, gazakin eraten dutela ura, eta aurrei daiten dietela ura gazakin, eta erobotatzen diote, sukun bat. Frutan baten sukua. Baina ura, bertan guk kanillako, itxurriko eraten genuen, Eta oso ona dago, bertan itxurriko ura, mendiz inguratuta dago, hor gu Baviera aldean, ibili garen inguru guzti hori, elurra oraindik aurkitu dugu, eta zelai berdek, han zeuden danak belarra jasotzen gainera, gure Iñigo kamara gaixoak nahiko aizki pasatu duz, alergikin dabil, belarrei eta graminiei alergia omen die,
eta gaixua pasatu duen guztia mukia dariola, eta niko sufritu du, bidai hondan. Zatez, ni Tailandian ze ondo negonan, ez da, belarrik ez ezer, han basoa, oiana, eta holakua, baina besterik ez. Eta hemen, kasualidadia, bizikletan ibili ginenean, inguruko zelaietan, belarra izian orduen jasotzen. Eta, bueno, Iñigok sufritu zuen pila bat. Bueno, perrezila eta ja azkena izango da, eta erengo duguna da, hoxe. Utziko du gure gari hau egostea, eta behin, egosita daukagunean izango da bakarrik, platera bukatzia. Eta bukatzeko ikusiko oso erresa da. Amu arraia azalan aldetik bakarrikin zuen, orduan geratzen da azala kurruskari oso goxua, eta beste aldea, poliki, azkenean fina danez, amu arraia, zeitun egiten da. Eta oso plater ikusiko zue, emaitza ona eta interesgarria. Eta gero gu ja, bihar azkenengo txoriene, esan bezala, denboraldi honetako azkenengo txoriene izango dugu, eta gero oporrak. Ni telebistan eukingo nauzu hendik, aste batzuk, txiloeko abentura guzti hauekin, pixkat aurreatu izkizu edanak, ni gainera txorienen, eta hor izango dituzue, Ego Afrika ondoren, urrengo hastian, Uruguai izango zue, Uruguai ondoren gero Nikaragua izan genuen, eta Nikaraguatik Tailandiara junginen, munduaren beste puntara, eta azkena, hauxe, gaur kontatzen ari natzai zuen alemanikoa, eta bertan ikusiko zue, sukaldaria aukera izango zue, hau prestatu zigun sukaldaria ikusteko, eta esan, emaitza gaur aurratuko izuenik. Orain, utzia zue, boixe, 40 minutu berritu honek esan dizue, gutxi gara 15 bat eraman goitu, beste 25 utziko izkio beholan, eta listo honean arroza, garia parkatu, etorriko gara platera bukatzea. Listo, badauzkago ja osagaiak. Tomateak, labean erreta, listo. Honek izango dira lagungarri moduan, Tomaterik ez baduzu jartzen, berdin da, baina, beraie jarri ziguten, da listo. Eta garia, nola geratzen da hemen, iluna, egosita. Orain, berak egin zuena, lapiko batera, sartai batera, pasatuko dugu. Garia. Eta, jungo gara, bukatzen platera. Dauka misterio handirik honek, oin. Aurrena erremolatxa gehituko diogu. Erremolatxa pixkat. Pixkat. Bazeukan, Azkenean kolorea gero, eta han txuria geratu zitzaion berari. Eta ona, ezer baino lehen, eskerrak eman behar ditu. Frank Bausbaki eskerrak bera lagundu bai digu bidaia guztia antolatzen, eta berak prestatu zigun gutxi gora ibilbidea, nundik ibili eta benetan Frank, asmatu duzu, toki oso politiak, eta esan dizu dana, erabat gomendagarria Bilbotik 2 ordutara, beste kultura batean sartzen gara. Herria antzekoa da, baina hizkuntza jateko eta dena ezberdina, eta nik uste dut, txampona berdina da, eta ingles pixka jakiten baduzu, gehienak inglesa nahiko ondo menperatzen dute. Aurkitu gehitu, ni bezalako astapotroak, holan gehiagi ezekitenak, baina orokorrean inglesa ondo, eta ez duzu arazoik izango, merezi duen herrialde bada. Asko gainera. Oin, erromanatxa pixka gehiago botako diot. Eta bukatzen jungo gara hemen. Piperbeltz pixkat. Piperbeltza. Zua emango dio sartaiai, eta amurraia hemen iten jungo gara. Salda pixka botako diot honi hemen. Ez itxazteko. Iñigok gure kamarak esaten duen moduan, gaina gero berak grabatu izuen bideoan, eta atzo deitu nion da, Iñigo, pixkate pausuak holan gogoratzeko nola iten zuen.
Bolan jarri zuen, da ero urzikin hori pixka botazion da, urzikina, ez salda. Bereak ez dakit esan dizudena, ez da ze salda erabili zuen, baina nik uste dut honi amuarraiana ondo etorriko zaiola, ez azkenean amuarraiakin da, platera hau, da horren zapori izatean nik uste dut garrantzitsua dela. Eta oliba olioa erabili zuen momentu bakarra izan zen amuarraia egiteko. Txorrota da hon bat, amuarraia erditi moztuko dugu, razio bat izango zen hau gutxi gora gara, gatza, bialtetan, eta esan bezala bakarrik gorritu ingo dugu azalan aldea. Orduan behar dugu zu bizia, eta hor bukatze izango da. Honi, pikolino gazta erabili zuten beraiek, pekolino ero italiakoa, baina berak esan zian, parmesano gazta izaten bauzu gainean, parmesanokin ero zuen herriko edozin gaztarekin ondo geratu da. Ni parmesano botako diot, ibili naiz, esan bilatzen ibili naiz pekolinoa, eta ez dut inun aurkitu. Eta gero, eta bizan zen, platerra, ni hori berezi iritu zitzaidana, kipuleta, pixkat, kipulina, honek ematen diolako freskura puntu interesgarri bat, eta perresilla. Eta berak albaka pixka botazien. Baina esan zian, albaka ez bai ezu bota nahi, lasai, Baina, han esan, basilik, izena doka polita, basilik. Eta hau, eiken utziko hemen. Goxo, zapore guztiak nazten, eta hau, sartaia berua daukagunean, amuarraia. Amuarraia alde batetik bakarrik, beste osaia, dana behiratzen nahi naiz, zerbait astutzen bazait, gero beharko dudana da. Nik ernamuin batzuk ekarri jot, soia ernamuin batzuk gainean jartzeko, berai enion ulertu, eta egia esan behiratzen ibili naiz, eta ez dakit belar batzuk jarri zizkion gainetik, baina ez dakit zer zan, gero, kuia hasi batzuk, eta, behira, hau kostatu zait aurkitzea, kuia hasi olioa, neiko berezia da, han beraiek asko erabiltzen dutela, eta hau bukaeran, gainetik botazion, behin arroza, garia, eina zeukenean, risotoa bukatu eta zeukenean, gainetik botazion olan txorrota da hon bat, eta listo. Hau. Itzalduko dut, hau listo dago. Eta ero gainean botako dut, azkenean gaztapeste pixka bat olan, baina, una, fraia daukat, gatzez ahertzen moduz da probatuko dut. Ondo. Eta esatik zu, eta bolatxo batzu moda izango hasien, espeltakin egin genuenean hemen errezeta oso antzekoa da. Iten diagoan lertu bezala. Izango hasien, koska iten dionean arroza, baina gero plof, apurtu iten da. Ez da biguna. Dauka bere indarra dauka, eta testura berezia, eta nik uste dut oso interesgarria. Platertxo bat, hau gero aurkezteko. Eta hemen ikusten duzu, pixkanaka, ari da txuritzen, hemen arai kolorea ikusten duzu, hemen ja ari da txuritzen, eta barrutik egiten. Oso ondo, jetxingo dio pixkat. Eta holaxe. Eta montatzen jungo naiz platera. Hau koiara batekin hobeto. Eta ondo zapalduta. Ze gaixuai, ez zion holan gehiagik zapalduta, ero montatzen nahi zeanean, erorin zitzaion da, ez zegoen oso konforme. Errezeta berri, hau ez dakit, oso ohikoa dan, errezeta moduan tipikoa dan, edo bere jatetxekoa bertakoa dan, gehiago. Baina, guri bintzat, asko gustatu, gero denentzakoa prestatu ziguten.
Eta oso goxua. Ondo zanpatu. Erremolatxa ondo ikusteko. Jak. Eta honi justu emango joana da, buelta, hoxe, pixkat bukatzeko egiten. Hemen, iskina batean, tomatea jarriko iskiot. Eta orain, holan, eta hola. Holaxe, gutxi gora era, hau itzaldu. Oin. Txorrota da hon bat. Kuia hasi olioana. Holaxe. Kuia hasiak baita. Txura erra, Eta bukatzeko, hone, beste, kolore pixkat eta freskotasun eta beti emango jo. Ernamuin batzuk. Nik uste dut, horrela gatze zaigula, bueno, hiru izarretako jatitxe bateko errezeta bat bezala. Hemen dago zuet, berriro botako izuet. Risotto von Van Rinsen, Urkom, mit Rotter, Bitte in Fritzen, arraina, Krausen, Kurbisen, une letrakin igual lurertu, bio. Errezeta ona, Garnischer Hof hoteleko gutizia eta alba duzue probatu behar duzuen. Ni bintzat probatuko dut. Vale, hau, puskatu imar da. Eta esan dizuen moduan, amuarraiak ez dauka ezurrik ez ezer. Oso ona. Bereie prestatuko bezain ona. Detaile bat. Mutilean komunetan gu gara jerren. Eta bestia zaete damen. Jerren, mutilak, bale? Ni naztu initzen. Damen sartu nintzen. Eta damenan olakoa dia damen. Eta behiratu ziren da jerren bestaldera. Jerren bestaldera. Oso ona. Amuarraia probatu. Eta gariakin, zuen herriko belarden dan, ez baduzu aurkitzen, esan eta beraiek eskatzea badukate, eta 2 eguneko tartean lortuko izute. Eta probatu errezeta baiten. Gari eta erremolatxa risotoa, amuarraiakin. Orain, postre gozo eta erraza.